elkarrekinek erakusten du gu garela, benetan, bermatzen duguna Euskadin, koalizio gobernuaren aurrerapen aurrerakoiak, PSE ez baita gai hori lortzeko. Akordio hau bide batez, 3 lurraldetan egiten ari garen aurrekontu negoziazioetatik erabat kanpo eginda, eta horiek bere ibilbide propioa jarraitzen dute. Badakigu, akordio honek ez duela konpontzen Euskadin dagoen zerga arazoa. Badakigu, zerga arloan askoz gehiago dagoela egiteko. Euskadik, egiturazko reforma zabalagoa behar du, gaur egun lantzen ari ez diren elementu askoz gehiagorekin, adibidez, fiskalitate berdearen arloan. Beraz, erreforma fiskala egiteke dago Euskadin. Horregatik, une egokia da, elkarrekinek aspalditik egiten duen bezala, Euskadirentzako zerga erreforma sakon baten alde egiten jarraitzeko. Gure zerbitzu publikoen kalitatea bermatuko duena, lana eta aberastasuna ekitatez birbanatzea ahalbidetuko duena eta guztiontzako aukera gehiago eskainiko dituena, bereziki talde ahulentzat. Eta guk, elkarrekinek, bide horretan jarraituko dugu.